Txapela eskuetan, arro iritsi dira Gransoleko sukaldeko burua eta barrako arduraduna tabernara, eta txalo artean hartu dituzte. Oso posikan, egia esan. Zaila da irabaztia, gaina irabazi popularra eta lehenengo saria, egia esan, increíble. Donostiar erara egindako txangurroa izan da euren inspirazioa eta bete-betean asmatu dute. Eta sartu dugu brioz batian, ematen diola krujiente hori emantezuna txangurroa, bale? Txangurroa, Donostiar erara. Bai, eta gero hartu ditugu eta ematen dugu beste matize batzuk, bale? Egin dugu maionesa kintxi bat, dala pikante zapore pixkat ematen diona, bizi-bizia. Pepinilloak, marakuia eta lima ere baditu, eta ke bolatxo bat opilean integratuta. Gero berotzen denean, egiten du esplotatzen da bola, eta ematen dio zapori leña, antzinako sukaldekoa, bai. Eta orduan da pintxoa egiten duguna, eta honekin bukatuko genuen pintxoa. Berehala egongo da Tizon izeneko pintxo berria Gransolen barran eskuragarri, hori bai, €4 bueltan. Txapela bitartean, bitrinan ikusgai.